Bueno, erkidegoen artean eta Europa mailan esango nuke inor baino barde industriak pisu handiena dauka ekonomia baten aurrean gaude Nafarroan. Gure barne produktu gordinaren 32% industria da, zerbitzu industrialak gehitzen badizkiogu 55%, beraz, ez bakarrik erkidegoen artean, Europa mailan industria pisu gehien daukan ekonomia baten aurrean, hori da Nafarroa, eta hori izan da, beti sinestu dugulako Nafarroan industria gorde, babestu eta sustatu behar dugula. Bizio hori edo ikuskizun hori estrategia baten ondorio da, eta estrategia horrek industriari ematen dio estabilitatea. Ematen dio zer ikusi eta ikusi aldu urte luzeetan, eta hori da lehenengo gakoa, bigarrena da bizkortasuna. Bizkorrak enpresak eta txikiak bereziki gero eta bizkortasun gehiago eskatzen digu administrazioei, beraz hori da besteak beste gure industria foru legean aipatu dugun edo ardatza, hori da gure legearen ardatza, dena ondo joaten baldin bada, martxoan Nafarroako Parlamentuan eztabaidatuko dena. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.